Nik enpresa ikasketetako karrerien aban, eta gaur egun Barrenetxe Kooperatibako bazkidiena, Hogetai bazkide gara, eta gainera urten 40 urte indoguz, eta esperientzia handiko kooperatiba bagazela esaten ausartzenaz. Guztire zei ustiatik idukeguz, Bizkaiko kostalientzia sakabanatute, bai Leharti baita Uribe kosta mitxartien. Bazalike guztire 23 hektarea dukeguzela, 16 bat inberna deruen eta bestana aire librien. Mota guztietako barazkiak egiten doguz, bai sistema tradizionaletan oinarrituz eta baita berritzaileetan bai. Berritzaileak zaten doguz, automatizazioako invernadero izenak, kalefazio batekin, biomasa moduko sistemakin oinarrituz, taiatzeko batez be urte osoan lan eukitzen eta produktua eukitzen. Gure ekoizteko sistema, ekoizpen integratuan oinarritzen da, eta hori da sistema tradizionala da ekologikoen erdibidien gelditzen den ekoizteko erabat, eta ongarri naturalak erabiltzen dugu jasangarritasuna bermatzeko. Produktu kimikok erabiltzen dugu bakarrik ikusten dugu unien arriskoa daukegule ekoizpen baten adibidez, eta arrazoi potente batekin. Gure salmenta gehienak saltoki handixetan itzen duguz, baina bai herri txikixetan bai, denda txikixetan, Leharti bain dago ezina gehien bat, jatetxetan bai, eta gero estatu mailara bai ezagutzen duguz Burati bai, eta Madrin eta Bartzelonan saltzen duguz. Hain aurkeztuko dutzuen nire lagun oma dana eta gainera Barrenetxeko bazkidie dana, Xabi da bera, eta bera laguntzakin seguruna askuston errezeti lortuko dugule. Ikuste dut eginkeela Barrenetxeko sasoiko barazkisekin egindeko kis bat, oso gozu. Seguru super ondo tengo jakule, así que hasi preparetan, kriston eder tengo jakue.